A ber, iraola, hor zenbat ordun? Hemen, 15. A ber, Lopetegi, Edu, Juana, Josu, Pablo, Miguel Ángel, Xabi, Edurne, Bakartxo, Beltza, Urtzi, Jon, Aitor, Josu eta Iñaki. Hoitanak, apunto. 15. Eta hor zenbat, zemendia Egoitz eta Laskurain? Eta gero daude, Iñaki, Miel Mari, Arantxa, Idoia, Monika, Irune, Estitxu, Iratxe, jantzitekikoak, makillajekuak, enerjekuak, Biloseba eta Andoni. Ondo, bale. Zertan aizate? Afairako listaitean. Ze afai? Kurtxo bukarakoa, kriston gogoazekau afai eta porrono pixkatiteko, dio! Ze unetan da? Ba, San Juan bezperan, zutan, bakik. Zutan, Gure sumaioa bezala. Kusi? Hola, kei? Hektarea nahi genuke. Partzela esaten daikoz. Partzela! Hemen earki. Hendian bezan nagusitik ateata earki. Toki harrien gatxare. Nausi, baino, ordu hobetan ez da begin horren, hendi. Euskitea baina derrago zaude, elo. Zuk, kanikrane maten zumuxola. Iba nuestra señora del Popolo. Zer hausi? Bukatu dugu gaztiela, baina hostialero etzea, ipozikioten? No. Bueno, ederki, diogunez urte gogorra izan da urtengoa, transmisio asko izan dira. Duni pare, hainbeste programa eta bakiko astero meno, teatxik lanen pentsatzen. Ez dakit libre dakaten, ez? Jesu Kristo gutxiko kostatu zitzaion azkeneko afare organizatzi hiri baino. Bai, moten, moitu bestela kapokatuko iza. Ta, noaz baztea faltzea? Zea... Nola zea hoi? Astiazua. Astiazua? Zaltzeon beste herriko? Herri bai, baina sozidea daik ez. Motzel, kornetina emate? Ez zitzatzen okorriteko ne soziadenetia, Santa Bañan? Zuedakazu arpegila latza gainea, pagadi etorri honea. Bai, berri zen ne soziaden? Sartu esketza favorez. Aurrengo. Jesus, neska! Tartzanen pelikuletako beltza ematen den! Gutxi ere pixka gertu xo guztia daunan, Euskarra, deskantzatzea torri gerana. Hau izangoen kanpina. Txonzan. Bungalos. Kampen. Hauxa! Bai, hauxa den gozeman. Hetxi, ta la parcel trua. Tu drua. D'accord? Hala. Gracias, muchas gracias, señor Torrego. Adiós. Hola, ¿qué hay? Hola, kei? Hektarea nahi genuke. Eta, pinulan atzen hasi, esate ala. Partzela esaten, Baikruz. Partzela! A ber, betu, hauxi, 158 Hortitxik eskiratik hetxi, eta lehenengo eskuman. Eta komunak aurrera inezkeo ziduen ikusiko itxuzue. Eta favore deskatzeik baldo. Segun ze favore, klase? Tiendaka maila bat utzi balioza. Bai. Eta montatuko aldi guztu. Bon. Eskerrik asko, majo. Bai, eskerrik asko. Horredi. Adio, majo. Baina, que maikar menoa. Detalia falta zaio noen din. Hala, Ai, txika. Hola, baiarki. Hala, ondo ba. Beta, gurian igual, Bai. Bonjour. Bonjour. Oi, que larvaski, te etorriko zian honea? Hola, gauzakon balia, Bai. Kose puntua da entzatan ba, Maikruz? Kose puntu ba? Nik ekarrezkin alata batzu ligero. Eta zama zoza? Tripak, garbantzuk, talentepak, albotik,
abre la taza? Ai, ama, etxien utzinat. Rezepzio jongo non, han izango neta. Azkar etorri, Bitertian barrua, arbiteko niat. Eta bezu. Noren da zein da? Caraña, te abre la taza, Maipros. Tinganya. Nire gautan atxion ba. Hau zara ozaino kunatzaigu, abrela da salbidea. Sos. Hoy de naus pua hoy. A ver, camel, vato. Sos, Maikros. Ay, como hay tía. Txikla batzu, Santo Kristole sokua! Gure launa sekuestratu guela, abrelatas batengatik! Abrelatas aneria zan, ba? ¡Ay, Mari Carmenda! ¡Qué escándalo da! ¡Eso se hace favor, secuestrate mi Mauricio! Vale! A ver, ¿qué pasaba? Bi salvaje horiek betendo sartia da, sekuestratu maian! Bukukoa! Zanguziazua, Notre Campagne! Mari Carmen, gurion ongi etorri jazan? Hemen mundu guztia jota dago, ero zer. Ordu, beste denda sartu almaiz! Lotxa. Ikusten, esan inan Benidorren! Jubilatu kinesko sobeto pasako gendula! Guazeman taberna. Guazeman, Marianito bat hartzea! Lasaitu aineska. Azeitu lagatu dira eskatu berdinea. Guazeman! Egunon gaurko entzierroa ikustera jaiki zareten ikusle guztioi. 8 bost gutxi ditugu eta laizterkariak Sanfermini azken kantua egiten ari zaizkio. Berehala entzungo dugu entzierroari hasiera emango dion txapligua. Hortxe, korrikalari guztiak prest, berotze ariketak eginez, eta hortxe txapligua. Eta hasi da Sanferminetako 4. entzierroa. Gaurko hegaztiak sokoa granjakoak dira. Fama honeko lumadunak, nobleak, indartsuak eta zirinfinak. Hortxe, ikusgarriak, ahateak ematen dituzten burukadak, korrikalariek erne joan behar dute, argi ibili 4. ahatearekin gaizto aurpegia dauka eta merkaderez eta estafeta artea oso tarte arriskutsua, ahate batik irrist egin du eta australiar korrikalari bat azpian harrapatu du. Hemen ikusten da zein den iruñarra eta zein kanpotarra. Hortxe, ezinik korrikalariak, abia da ikaragarria daramate ahateek, eta hortxe, kontuz, telefonika kalean sartu gara, adi, kanpotarra da, seguru hor lurrean dagoena, egoera lazgarrian irteten dira askotan, eskerrak, hortxe ditugun diakoak, erne diakoak ere, kontuz jendea pasa ezinik, ahate pinto atzean geratu da, arriskutsua da, buelta eman du eta beste alderantz hasi da korrika, eskerrak, hartzanei,
Eta diakoei, ahate plazako tunelera iristen ari dira ahateak, gazte bat erori eginda kontuz potrolioa egiten ari da, gazte asko daude bata bestearen gainean, ahateak ezin pasadabiltza, erne gainetik pasatzen ari dira, gizakoak 3 kiloko ahateen azpian daudenak, hori oinazea. Sartu dira ahate plazan ahate guztiak, entzierro arriskutsua izan da, aurrera Miguel Mari. Zauri larririk baldu. Mogokada larririk ez du jaso, baina palmipedoen ubeldura latzak ditu bizkaraldean. Da izan alda beste zauriturik. Bai, intxe bertan jaso dugu Oklahomako tipo bat, herriak uno bat ez dakit. Me gusta San Fermin! Bueno, Toro Bravo! horrelakoa dira San Ferminak eta baita entzierroak ere. Bueno, bihar goizeko 8 gutxi atera berriro izango baituzue zuekin. Bihar... Que somos de la vasca, por favor. Bai, goizeko 8 gutxitan, izan ere Sokoa Granjako ahatek korrituko duke entzierroa. Bitartean, zezen plazako imaginekin usten zaituztegu. Bertan, galerrean egiten molatuak izango dituzue bitartean. Ondo segi! Una festa oazeman. Fermin, azkanengoko bidar, hone praguk eron bizuz bai ala ez. Eizuna, bestelare hoxe ingo dezuta. Desde luego behatu, zuen patxariaz, egun urteailako zase. Bueno, eta azkenien ze kanpineta jun behar deu. Betikora, Camping Las Patochas. Aita, aldatzi erabaki deu. Bueno, aklaratu, zidiokinei abisatu behar diot bisita etortzen daneako. Aurten Las Palmerasea jungo gea, herri arrantzalina. Da, topasun mapan undan. Hemen, Gironan, bestian onduan ongo da, baina bide saltzen deu, Eta jokinei gurekin etortzeko esaten bai jo? Jolin, idurra ez hasi osteabe. Lehen berban jo, bizitan eikurau eta listo. Hemen Las Patochas bada, Las Palmeras egezin durruti bilieta. Horregatik, bazen bank bukatuta zeitu nabituko gea. Caja, que somos de la vasca, joder. Dejarnos en paz ya, hombre. Dejarnos trabajar un poquito. Dejarnos trabajar. Si fuéramos de Telecinco no haríais esto. Cabrones, hombre, ya está. ¿Tú qué eres de Cantabria, seguro? Vaya puto desfarraos que seréis, hombre. Son de China. Que no se Ándele, Guasimán. Ahí, ándele, Guasimán. Julian eta, sardua, tortilla eta txuleta. Hemen eharki, hendian nestan nausitik ateata eharki, toki harrien gatxare. Nausi baino, ordu horretan ez da belin horremendik. Isilik jo nahi, nik negozio honi arusai onna ateatzezioat onna. Hemendek, esan morro galantaskua. Jaiko bat izuela. Bakizu, pixo hundila dara mat eta guztatuko litzaidak tragoska bat hartzia. Eso, hoi da, santu puska hoi moten. Nekatu egin gozea, utzimen eta edan bildurripe. Bai, pixu galanta, oka santu bak, bai. Bakizu urtero etortzea udal korporazioekin, udaletxetik, eliza eta holaxe, beti be santu bakin da. Hartza zuta ean, haune kupeleko frutu bat. Bai, eharraskua gainea, bete basua bildurripe favorez. Ja. Jo, onda fede egarria kasuna. Fede egarria ez, kriston egarria. Barkatu ez aurkeztu. Ni onpatxi dorronsoro naiz, herriko parrokua, urte askotara, bai. Ai, kortazorako. Bueno, erra indeni guain, udal korporazioa santu bai txoiten nengoa eta... Bueno, igual zailo, jainkuan eskuba izan da eta... Jainkuan eskuba? Jesus. Katxinger, zure goiko nausi horrek eskuboi balima gu jaidak hau, Bete basua favorez, pentsatzen nahi nahiz, desgrazia hau. Ponzio Pilatose baino efektibidade gehiagak. Jata santu ba, puskatu. Hori seinalea da nagusi. Iezala! Julian, nogiratuko handak tragoska batea? Baina, zurruta dauntakin, hortxe da, Jose Joaquin. Eta ikomeni... Zak. Aizu, favoretxo bat egingo zen idak, Ni favore bat zeba. Bai, begira, eske parrokoiko santua puskatu zaigu, eta izango litzateke zunora tankera berdineko zaren, santuz jaztea eta prozesioan pasatzea. Lase, jendeak ez du nabarituko eta... Nik ez gauzaietan zinzten, Jose Joaquin, patroian egunarek eta ameketako adebalde izangoek. Iztenet... Nausi, eharrain dezu. Zeba, gutzako hobe, holki ja, segi txapa.
Santzioa kontraseina, poxagoak egin. Zertako? Gui propaganda egiteko. Bildurrak aidian etxon nauzi, honek ezin diko ondo atea. Hor dituk. Julianen furgoneta. Sagardoa, tortilla eta txuleta. Aipa, Dios! Santu egitze egin du! Iziniko nahi nazkarren, ja! Patxi, santua miraria egin dazu, metxuka. Ixo, ze esan du santuak? Julianen furgoneta? Sagardoa, tortilla eta txuleta. Jaiko arenitza da! Guazen deno jatea! Bai, jartza, jarri plantxano, goi gallego, jarri! Venga, tortilla pixka gano zuen, Bai, Dio, goxi, etorri zate, Asentxo, marketingeko jaio ninun, dio! Nauzi, eta udara esi bestik ez da egin. Ba, konbentzitzen behar dugu. Aber, bestela nun kristo afaltzen dugu nahin bestek. Bai, ta aimerke gainea. Sotak deitu eta afaltza datorrela ere bai, Sota bat dator, guain erregia falteo ordun. Dinamita kartutxe baten baino txispa egiteak, Ba, konbentzitzen behar dugu, Bai, nola? Ba, gomidatu da hola esan da. Bakizue, alkaizte xurra dan. Beira. Bengo bati pulamentuz garraza jabatak, Ba, junda saiok. Ta gio tragotan azte genien, esango jo botia jartzeko. Vale, ne kontu, nega. Ai, zozingo aldi gu aldre esonek. Etzak egin, baina gu bintzate esketxeak ikusiko eskineu. Santi, esketxeak! Ze politiaian ezkontzak, Oie ipurdia jartzen zait. Bai, nire, zehara unkitzen ez. Hala, gure etxeko tiburoiak baula bere bilot txikite. Baina, bueno, ni zea, kotxiak eta bodako kotxiak gustatzen ezkidelako, Ezkontzak emozionatu? Ez da tanitzen? Ama, zuek nola ezkondu zinaten ba? Eskondugu? Bai. Osala, kontazazo. Ladi din ezkontzak kontatzen espadiot. Gu ez gaigea, baina ezkondu. Ze? Aita garrasoi du. Utzi eta azkenen astu. Baina nola laike eskontziaz astu? Ezin iztu? Gauza asko zeon, basarri naiteko eta... Baina, ez zita. Eza azpigatea eta ganaua gobernauta. Ama, hoi ez da itzakila. Baina, zeatek ez zinaten ba ezkondu? Ba, be amana hunitzanean eskua eskatzea amonak atxalinak zer esan zian. Beak ez ziola eskua moztuko eta tiroka biali ninu. Baina nik ero. Etxetik aldeinu mosoloatik, Gatzazea. Ba, hau zeituen konponduko dugu. Bai, Ubixe. Konpondu nola. Ba ezkonduta? Eskondugu? Bai. Gainea oso komenigarria da, erentzi kontuk eta ondo aklaratu egitzeko, ibeti... Au! Bana, beste erremedioi ez paga? Ne, mosolo nahi bau. Aurrea! Hau, ilusioa! Gurasoan boda jungo gea! Julio Iglesiasen semia lago bezala. Prepati bodanak eta neure kontu, Neu ikarriko dut apaisak eta erropak eta banketia eta musikoak bai. Bai, konbidatu pila bat izango txeu. Bueno, karterua, ondoko Juanita, Pakita, Agirretarrak. Ez da, kurritxure! Agirretarrak celebrazio batea junber baue, entierron batea izangoa. Ez ne eskontza! Baina, ze sarpote du emakume honen hemen. Idure, erosen hau bekotxea, gero hasiko azofaz. Eta geroxo ezin dute ama? Geroxeago urtenen birdou. Fermin, sartu hau be, astu ingaztata. Eskoren eman barko duzu, hau itxita da, itxitxe. Egon, atxona ni lagunduko izu. Eldu horte. Mucho. Koño, hau xe gustatzen zen ere globotxua errebentatzia. Fermin, zozeka nola eskuetxen hasiko zaz? Ez hortik, Fermin.
Ara, bitu ze txapu zain dezu. Ara, nik ime traba beste iztitzen bai, eta garajea nua, kotxian rulota trabatzea. Zera nik barregatzen edo... Ama, etorriko gotea. Etorriko ez da bai kullo jondata jastea. Ara, hemen dia. Guardian. Azan, gara, janun sartu zatela ja. Ba, trago eta hartzen gaitu pa. Ja, venga, jarri, laiz etorriko no bilata, Vale. Delasi. Ondo. Zorionak, eta eskota. Eskerrik asko. Zorionak. Gara, badia, bai, hemen datoz. Ia, prest. Euskidea baina derrago zaude, elo. Zuk ganikran ematen zu muixola. Bueno, hasiko algara. Bueno, zuk, Jose, hartu nahi alduzu elo emaztetzat. Bai. Ta zuk elo hartu nahi alduzu Jose zenartzat. Ez alde gaitu! Bi aldiz esan beraldia gauzak eman! Bai. Bueno, ba, jarrizki jozue, erastunak elkarri. Biatza. Ez zaizartzen. Ama, txistuekin sartu. Ez txarria izan. Ezin baldi ba esartu gero nola teakoi. Ba, alegin duzeitezu urduan, elo. Jarri jozu Joseri. Ai, ama, jarri. Igualez. Hobeto pentsauta igualez. Ja, favorez? Baina ze, Kristo, ez alduzu eskondu nahi. Oain arte eskongaue pozi bizi izan du beha eta oain igual eskondu eta maitasuna galdo. Aitai, txeikia moxola! Atea, baina ze pulamentu da, zure dedekin da, eskongabe. Hala? Zozua belia ipur bat? Bueno, bira, ba, zuekola guztua baldin bazta dute, ba, aurrea. Gora eskongabiak! Honi ze pasatzen zaio! Errosaioa izango eta behandu aliatukoa. Oain dana zelebratzea. Aia, baina zerrak hau ba zelebratzeko? Behin eske ala eskonduko alegina! Hartzan, traga beste ez duitenta. Eskerrik asko bat jo. Gauza eharra da, elo. Pekatun bizitzia. Bai, moxola. Ne bizitzako kartutxoiko nena zea. Ondo bukatuan kapituloa behintzat, Ontzaite, hau gara hondik anpatzeko dota. Osak berriro, Sam!
Pilotazaleok, gau ondizbela, bai ongi ikusten duzue. Hemen ospatzen ari gati, otzazio, txampaino. Urte Xavier. Urte gogorra izan dugu aurtengoa, Josean, bai, mota bildurri gabe. Gorra, bai, pentsatzalde, Xavier. Gorra, goizero gorra, gau. Goizero, jeiki orduko. Periskopioa dago tente. Bueno, ederki, diogunez urte gogorra izan da urtengoa. Bai, Xavier. Asko izan dira. Dune pare, hainbeste programa, bakiko astero meno. Teatxik lanen pentsatzen da, eta azkenen behar diguk, disfrute pixkat. Pentsatu errepaso txiki bat egitea urte honi, eta bantxe ikusiko ditugu imagin kurioso batzuk, nola bantxe adirazteko errepaso hori, urte osoko errepasoa, Oide, Xavier, hemen ikuste eskiu neska pareja hau guatzea iz, nundo Josean da... Joseani buruzko elkarrezketa kurioso hori grabatu genuen, gure kamarek lortu zuten, imagin horiek lortzean. Eta hortxeari ditu, hor dago Josean, hor dago, eharrazeok, Zekerten haugen, kistona, Xavier, atzetik oson ematezia. Bai, petxualdea eta ikera garrizeka, Xavier, eta ikera zaizkiak neskaik, batipat, ja, berotu jo, Bik, tu ere jineune baten sartu besitoik eta beraio gara besit. Ire goiko borda horta. Ederki, pasaian, pixkaten. Apaizen rebindikazioak ere izan ditugu gurean. Bai, mote, apaizei beti ikusten izan duzei, frontoi mundu, eta garai baten pelotari asko apaiz egituan. Hortxe ditugu, imagina Angel Usano izko, izan zen, ez da bai da gai horrekin baita ere. Bai, guatuko ditu, Xavier. Izan genuen gurean, ez da bai da hori, etxa baita purozaleak ere izan ditugu, mintzagai. Earkikatxik puru erretzezin gizona dekau, Xavier, eta earkikatxik purue oia ez egatzen, Kubako plantazio guztiek erreiskie hemengo euskaldunek, Holako puruk ikiarri ondo saldutuk eta horrek bultzada mantzio gure enpresai. Josean, langostino nuntzo deko? Langostina, hortzeo langostinoa, Xavier, hortzeo langostinoa. Bai, honezkio gamba okiskila. Ederki, imagina horrelakoak izan ditugu, eta errepaso honi segida eman nahian, ikus ditzagun. Xavier, momentu hau, unkigarria. Hemen, hainbeste denboa elkarrekin egon da azkenen, Hortxe, unkigarria momentu hori. Oide, Xavier, oin urdune txampaina eta egitxan. Batxu izopa hartuta geho, emandako musu hori, mingainta guzti. Egia esan beharra daukagu, mingaina ere sartu zidala, Josean. Bai, txerrikumeak sartu ditxoan, mingaina, txerrikumeak. Goxo asko azitxoan, ikusi beste iketzeok. Agirrek emandako eskeniteko txerrikumea ere jangenin. Bai, humore honen, Xavier, ikusi beste beti ere humore honen. Oide, jendik esartu baldi magaitxik ondo, ez gaitxik. Borondateik onenak. Oide, ez du behataz parrikin, behakin indio parra, Xavier, diferente. Txerrikumeak ere abestuzu. Bai, kurrin. Eta hemen genion, platerkada ikaragarria. Bai, cada cerdo lehigazu San Martín, Xavier. Gure gozozalean bagara eta horren aderazpena hementxe dugu, hojaldrea jan genuen egun hortakoa. Kitapenas, goia, que te crece la paranoia, Xavier. Que es bueno para la gente. Oidek. Eta oso ondo pasa ginen, eta dein jendeak esate zian kalen, txerrikume jaten da, hojaldrea jaten da, ikirrizko parrakin giniskin etxen, eta guge ondo pasa ginen. Ibili pixkate bai, eta esan behar pasatu zue, gu ikusten horrela janez. Eskuan undaka, Josean. Hementzeka, Xavier, beste izango. Bai, holako imaginekin pasadugu urtea, gozatu dugu, pentsatu duzuek ere gozatu duzuela. Bai, gu gozatu dugu, eta nik gaztetan pelota gozatzen bezala. Eta pilota munduak joko handia ematen baitu, hortxe dugu, euskitze euskara euskitze iztegia. Ikaragarria, Xavier, produktu honek marka guztik izan du, jakin badakigu, zuetako 89 baduela etxean. Baina, alare, oendik ez zienten ditzen, Xavier. Bueno, baina erosi die. Eta earki gatxiken intentzioa beti diru irabaztean. Oidek. Hortxe kromuak ateak niskin, irabazten arpegieta galtzaiena, geho basurde kalendaiok, oso politek, basurde gaina zauzeinik. Atxikialea ere... Atxiki hola beha baino gehiago saltze, Xavier, Ikaragarria da, eta baita hor keak eta zurrupatzeko makina xelebre hori, baita ere. Karaokea, Xavier, zeuze kantatu nahi aldek. Pilotari, denon erakusgarri. Aztuitzara letra, ara.
Jode, kela goxan. Bai, baina bakik ez, aizea mate txampan honek eta honeko botei Ba, txampaina goitik. Aizea, latza. Kontua zeako kristona mateik, Xabier? Kontu, hene gaina, burbuiak atako juk. Burbuia, iri atarusinik burbuiak edo. Ederki, elurraidik, ara. Xabier, aitzaldek. Bueno, hene honek etzegit batakaten nuez. Ederki, eta, bueno, urtea luze joan da. Ez dakit imagin gehiago baditugun, baina... Nik uste dut ala ere, adierazgarriak izan direla imagin hauek, uste dugu gozatu duzuela, bai, gu gozatzen nahi gaitxuken bezala. Eta hoentxe bertanek gozatzen nahi naiz, izan Josean esku hori. Xabier, eta geldik, Xabier? Andrea zegandik eta ike bai, Xabier, favorez. Ederki, bueno, Josean Tolosa, hauxe izan da guztia urtengoz, espero dugu datorren urtean ere gurekin gozatzea, pilota mundua beti hortxe izango baita, langostinoa falta ditugu hori bai. Langostinoa, idakeko langosta erra, Xabier. Hoi txangurro batek, da horreko. Txangurro egalaria. Ederki, eskerrik asko, onkituta gaude momentu honetan, Josean. Bukatu zak, Xabier, bukatu izan motel, bukatu zak. Eta izan untxoa pilota zale, datorren urte arte. Egon guatxik. Aio. Xabier, erotzen hasiaga txiko, Torrialde. Gurruka espuman. Honek ibizako diskotek amatik. Bai, egon dara, txomi baina hola jarri da Bueno, egon gatxik. Una festa oso mal. Esan ba konbidatu nahola faltzea, eske, urte oso elkarrekin pasatako zen aidek. Detalle txiki bat. Afaltzako gaituk, otra oska batzuk hartzea. Xiliko nahi saputu. Ze jarri bezu, jateko? Esparraguak, frituak, pipar batzuk, eta nahi izan ezkeo, arri pastelera. Eta gero, arku miare bai, Eta postreako surtido, doble piso. Oi. Txak. Eta oain? Oain esketxak, kusi. Zer hausi? Bukatu dugu gaztia, baina hostialero etzea, ipozikioten? No. Gaurkua diferentia, Gaur beste hostial bat. Gaur hostiala, Eta ze gertatzea ba gaur? Agurtzarek eginiak. Apaita? Oño, azkenean lortu ez orduan, Ezine ekinez egina, Zia garri jo, desespeotan egon da. Ia, Claudio landan programa guteko nitxone, Ze, telebista, dara naurria, zea, pena kontatzea? Bai? Oaingo gazteak, etzate batte romantikoak, irire, kosta edartzea geharki, juntak ulatatzen. Batalorrotan mentzat, ez eta asko ikasiko. Nauzutiek kasoko jengo baio, ikasiko uke, enbrazkuak eharki kortegatzen. Izketa mogu horrekin gaur egunian, etzea oso urrutia jatuko ba. Isileko nahi, tek. Endoi paetik. Ondo esan da, pentsatzaldek bat ematen gainatzea. Eska aztiei leheno eta oain. Gizonak gizon portatzea, guzta ezaiek. Bueno, maniak. Bazpare. Adio. Endoi paetik. Illa jaztu zaidak. Los Panchos. Si tú me dices ven, lo dejo todo. Si tú me dices ven, adiós. Si tú me dices ven, si tú me dices ven. Ja, princesa, gaur guapasku etorizea, Zuretzo deba bate gaizki, Hemen txenez esplikatzen trokolasi, kaballero nola portatu. Baina, azkenian neonek aurkitu berko jo nobila honire. Bueno, hortan patxin launduko izu, Bai, seguru. Bueno, ni banu etxea. Aiota ondo pasa, Seizak. Adio, trokolas. Baina ez daka basti gordia. Restaurantien maila zai deuta. Bai, gaur gaua guria da, Ja. Kosk!
traído! ¡Hostia! ¡Ajo arriero! ¡Naparra! ¿Y qué? Que estaría todo lleno. ¿Y dónde nos ponemos? Allá hay hueco. ¿Cómo pues? Iruña Starrin, Toro, sentado. Fitero Starrin, Mariajo Arriero. Tafalla Starrin, Serafín Subiri Zangoza. ¡Vamos! ¿Qué está haciendo el fuego? Aurki, ETB, baten, Napar Har. ¡Hola San Fermín! ¡Hola San Francisco Javier! Buen procho. Eskerrik asko, Patxi. Gaur egun olako kabalero oso gutxi gelditzaia, Ai, Patxi! Barkatu. Bai, gaurko unian erdi gizon asko da bilingurun. Poste naiz ikiarri, zu feminista oitako ez izatia. Egia esan tradizional xamarra naizela esate jaten. Ta horrexeatik, afari ordaintzen utziko izut. Patxi? Bien. Ia zer deun ba, Ia, azteko kabiarra, Fue pixkat sagar herriakin eta marisko degustazioa jandezakegu. Ziritze zaizu, Patxi. Ondo, mariskua nahi asko gustatzen zait. Almejak eta... Ta geonik... Hauxen, bixigua jangoet. Baporan egindako orduarekin. Kauku? Neuneke gauza bera eskatu behar nun? Bai. Haze bimoko fin juntau gehan, Aukeratu duzu ez, Jan? Bai. Aurreneako pentsatu da horrena kaviar, geho folle, blok de folle, eta geho mariskua, almejak eta... Oso ondo. Eta gero? Ta bigarren bixigu bana jango deu. Ai, baino aurretik anatai guzu angularrazio bat, erdibana pikatzeko. Primera. Edateko? Edateko, ardo on bat. Oida, bordeleko bateo. Atei guzun... 98ko xato jarri edo adibidez. Me kaguen. Bakatu, baina justu ardo hori bukatu nizaigu berriki. Baina, igual dio. Atea Rioja on bat. Arangoia. Bueno, azkenian gubi jo bakarrik. Bai, kostata baino azkenian lortu deue. Ez dakizu zenbat gogonak azukina faltzeko, Patxi. Baina mez izan du itxoitia. Meziko ez zuen, ba. Alare luzien gozitzaizun, ba. Ez horren beste neska, gehiago ustatziteken. Akabo ordun. Abazazu. Eskerrik asko. Ondo dago? Bai, Arki, segi lasai. Bueno, Patxi? Bueno. Guregatik. Txintxin. Bueno, eta apalonduan behar deu. Afalandoren, rebisillo pasako izun. Guti bera naizun. Barkatu, komunea junbiarra daukat. Oantxe nator,
Patxi. Barkatu, hemen etxon neska nunda? Mutil gazte bat etorri da, trokolas edo ez dakite nola deitu dion. Musuka eta elkarri erropa kentzen hasi dira, hementxe bertan. Bidali egin behar izan ditut. Ta zoria. Begira, parkatu, nik ez dakizuek nolako harreman edo ohitura mota daukazuen, baina hemen ezin dugu olakorik onartu. Adarra jotzen aitzea, Ni bakarrik ez. Begiratu ara. Patxi! Zaitula zaitu, hau kuskusiroen broma bata, hau telebesterako broma bata, oso ondo aritu zara. Ez da zara zuzki izango gure saioan agertzeko gero, ez da? Hau zen egin ezuan, ez egingo, ez da? Baizea. Seguro? Baiet? Bueno, ez da baino, probi. Oso broma polita izan da. Lasai, baino, igual, ta zitzeiteko pixkat faiko eskor bat imerko, nuke, zuk eta bilok, Zuk eta ni? Bai. Bai, otsailaren 30ean. Dios! Otsailan oita marra... Guazima! Ja! Bai, ordua da. Ja, pues. San Martinejo! San Martineja! ¡Viva Nuestra Señora del Popo! San Martín Darrak! Hola! Indarrak? Ez, izatekotan matxindarrak izango da. Martín Darrak? Bai, San Martín euskeraz matxin esaten da. Machín, como Antonio Machi. Matxin, San Matxindarrak. Bueno, venga pues. Matxin Darrak! Hola! Txal. Gazteleraz herriaren izena San Martín de Uns izango da, bale? Baina, euskeraz beste izen bat izango du, ezta? Martín de Uns, orduan, unseko San Matxin. Unseko San Martín? Bai. Uns igual, bai. Igual uns esango da. Baina, san ez, san, euskeraz don esan. Orduan, unseko Done Matxin. Don Machín. Pues, lo que digáis. Don Machín Darrak! Hola! Ez, horrela ez da. Paiztegien ez dator. La órdiga, entonces ¿qué? ¿Suspendemos las fiestas o qué? Beste remediorik ez badago, bertan bera utzi beharko ditugu. Zalantzan on, Euskaltzaindia han. Euskaltzaindiko zalantza argiketa zerbitzua eguneko 24 ordutan. Zein da zuen zalantza? ¿Viste? Nola esaten zaie San Martín de Unseko biztanlei? 70. urtean Murillo Elkuenden egin genuen batzarrean, ez da gai hori izan genuen. Bueno, ¿y qué dice? Baina ez ginen ondorio batera iritsi, beraz beste egun baterako utzi genuen. Venga ya, tanto rollo. ¡Hola, San Martín Darrak! Bai, euskara egokia ere bai. Azkenean, gentilizio bat erabiltzea adostu genuen bertako biztanleak izendatzeko. Dona Martiri Untzutarrak. ¿Qué Martini? Dona Martiri Untzutarrak. Doña Maritxu Tarrak. Dona Mariano Tarrak? Dona Mariana Tarrak? Marinados. Dona Martiri Untzutarrak. Gora popoloko Andra Mari. ¡Me cago en el bastante! ¡Gentilicio! Una pasta man. A ver, apuntau. Las Palmeras. Bai, San Pere Pescador. Pescador! Oi, arrantzalia, Jokin! Bai, niri, aldeitiak pene ematen dipa. Bai, urtero esatezu, baina zeitun pasatzaizu aurreneko alemanak guztien. Alemanak! Danantzutena! Bueno, Jokin, zuri Maria burua fetatzen nahi zaizu. Aizu, aliautakoan itzeingo deu, aio! Aio? Mira, ez aliozu ba, musutxu bateo bialiko. Ni paso. Venga, a ver, mobiu! Venga, ordureta! Takipanik hau ez viajatziak konbentzitzen naun, Bagua zela.
Bueno, eta orduan alkainekin 34 eta punto, Ba, nahi afaiko eskorra itxeko gogua sartu zaidak? Badakizu, aztiazun, San Juan bezperan, atxaleko 6. Atxaldeko 6 zer da, horrena errosa joa? Bo, baina ize pentsatzek. Norbaitek kozinatu behar goigua. Ata nik kozinatu eraldet ba. Ez zuek zaldakiz kozinatzen. Eta beste 30 ez? Zuena juzgoa de guardiakoa da, Nik baino porra dietxo, lanik ez eman, nahi gehiago? Lasai, jefe, Ixildu, ibaldak ez eman buru oste eman dizkia zuen urte guztin. Ixilik nahi. Bo, mutila, venga, animo, bukatzen egia eta, Bueno, arrazoia de, baina bueltako afarin zuek kozinatze zuen, Bai. Eta zuek, gonbidatu zaudete, Bai, ein kosk aldan guzti jau daran. Laizte San Juan zua, aio, ondo pasa, ikusi arte, guazemak! Me gusta el mueve. Hasta chaparro. Aceituna. Eman eurra, venga. Oye, gaparra, Vale. Oye, periskopio, Xavier.